beste denboraldi bat, eta hemen jartzen zuen Eulen Nuk taldearekin, taldea aurrera eramaten, taldea geroz eta handiagoa da, emakumezkoen proiektua, gizonezkoen proiektua, eta beti ere borrokalari zen hori erakutsi nahian. Bai, proiektue beti aurrera joan bida, ezta? Neskak, ekipoko neskak handiatu egin dugu, eta mutilekuek berriztuta jente gaztie eta ni uste dut gogoaz temporada hasteko bai mutiletan eta nesketan be bai, ezta? Gaztetasuna izaten da zuen ardatza. Bai, normala. Ze korredoro bat erobi urtetzen dabe zinien beste ekipoek eroten dabez, ezta? Filialak normalmente. Eta horregaitik azkenien gazteak hartu bidiguz eta gaztiek behintzat onak hartu eta gero ikusi behar gelditzen diez ero ez. Juniorretan lan ona eta lan sakona batez ere egin behar da horretarako. Bai, karrerak ikusi, gehiena. Eta maiatzien ja korredorek eukin je firmautez. Gerotxu hau egiten bauzu, azkenien korredore barik gelditzen zazta eta posik hauz zelako juniorrak hartu duguzan aurten, pasaran urtien bebai, eta gero gelditzi du, ero ez gelditu, ez da gure arrazue. Juniorrekin lan egin, baina beti pixkat atzera begira, egia da talentatik gero profesionaletara iritsi diren txerrenduari desente izan direla, gogoratzen gara noski Joseba Lopezetaz eta bestein batetaz. Hori azkenean ulertzea zuen taldea kate honen gako importante badala. Bai, Joseba Lopez, Alex Díaz, Isasa, Mesa, korredor asko diez, profesionaleta pasada bezenak, ezta? Eta gehienak lelekotaz juveniletatik ona etorri diez eta hori esan nahi du taldiek gauza ondo egiten dauzela eta posi gauz horregaitik. Zeini begiratu behar diogu, gako bat, seguro, Mateo Biak izango dela, zuen erreferentea batez ere aldapa goraka jartzen danean, baina zeinetan fijatu behar gara aurretan Eulen Nuk taldean. Mateo dana dikigu zelako maila dekon eta aurten pauso bat aurrera emango dau. Eta ni uste eta aurten apurtzo bat paso aurrera bat emango dabela Otegi. Otegi korredore oso ona da niretzako eta paso hori emango dau. Eta gero kanpotarrak bi etorriko diez, bata Charlie ingles bat eta ensegida etorriko da hile honetan. Eta ni uste dut Charlie oso ondo ibiliko dala. Eñaut Otegi, denboraldi berriaren atarian, zure bigarren denboraldia aurten Eulen Nuk taldean eta afizionatu mailan, zer espero du taldeak aurtengo denboraldian? Espero aurreko urtean ekipo gaztea ginen, aurten dehala izaten seitzeu, baina lehenengo urteko hain bigarren urteko gea, eta esperientzi gehiago okela esan genezake eta berez karreatan presentzi gehiago kibarko genuke eta berrala izatean. Azten jarraitu behar zuen proiektuan zaudete? Bai, ala esango nuke, beste lau txirrindulari gazte berri azkeu, baina ikusten ez fuerte atozte, guke karrerak eta guain hobeto zautziteu, beste urte bat, aurrera pauso bat inbarko genuke eta ikusikoa. Personalki, zer helburu fijatu dituzu aurtengo denboraldirako? Helburue negu hon bat indeula esango nuke eta nik uste aurrera pauso bat iteko gara ideala, karreratan presentzi gehiago izatea eta gerrako preste hotea. Sorbazkeko lehenengo lasterketa hauetan nahiko presente ikusi zaitu? Bai, saiatu gea ez, gaurko karrerak eta okdien menditzuk, otan lan gehiokiko dugu, baina baita ere saiatuko gea, ikusiko dugu, Lehiakortasuna eta borrokolari zen hori Eulen taldearen ikur handia dira? Bai, ala esango nuke ez gea filialak da bezala hainbesteko indarra dakuna, baina saiatzeka bai fuga edo beste bideo batzuk ibiliz presentzia ukitzen karreratan da aurtengo helburu nagusio izangoa bai. Unaz denboraldi berria eta beste bigarren urtea zuretzat Eulen Nuk taldean, iazaten genuen talde gaztea eta borrokalari izan zinetela, borrokalaria izaten jarretuko ez du, baina gazteak ere, baina fiskat esperientzia gehiago horrekin. Bai, azkenen saiatuko gara pauso bat aurrera ematen, jende gazte asko haukaure bai berria eta talde bezala talde txukuna egin, karreatan protagonismo bizka eduki eta erakutsi bizka karreatan. Zer helburu finkatu dituzu? Hoi handikan lehenengo karrera dira eta helburu garbik ezin dugu jarri, baina bizkat karreran parte izan, moitu eta hoi. Hanketan ze sentsazio? Azken netzako lehenengo karrera izango aurreko astean nintzen egon eta ikusiko dugu azkenen gaurko egunetik ezin diatea
ideia garbi, baina, bueno, pixkanaka jungo gara sentsazio gartzen da, espero dugu ondo segitza. Euskal Herriko egutegia beti, helburua da taldearentzat, Bai, hori da, azkenen gehien bat hor konpeditze dugu, geho boltak eta ere garrantzitsuk izatea, baina azkenen karrera hori eta azkenen asteburu horri biltzea, eta, bueno, gustatzea ondo ibiltzea, eta hoxe. Sorte. Eskerrik asko.